Kontxo, non nago? Kaixo, Kristo horretik lehen dago. Eta nor zarazu? Irulegiko eskualez, euskaraz idatzita dagoen objekturik zaharrena. Hori bai harrigarria. Kontadazu, oraindik euskaraz hitz egin behar da? Bai, beno. Non da Montrenago orain? Kaixo, bitxo, 1555 urtean zaude. Ara? Eta nor zarazu? Eta zergatik ekarri nau makinak oneraino? Eta... Lasai, Bernard Etxeparen naiz ni. Eta oaintxe idatzi den, euskaraz idatzi den libururik zaharrena. Linguae baskono primitea egin zuzen bete. Izugarria. Baina, badut nik galdera bat zuretzat. Oraindik bizirik irauten aldu euskara. Baietz esango nuke... Eta orain? Non nago? Kaixo, Elbira Zipitra naiz, 1993an zaude. Gerra ondorengo lehen ikastola. Izan ere, gerra garaian ez zen euskaraz hitz egin. Nola? Gerra garaian ez zela euskaraz hitz egin? Zoritxarrez ez, baina ikastolak sortu zirenetik euskara defendatu beharreko altxorra bilakatu zen. Altxorra? Baina euskara ez dago eskutuan, denon esku dago gaur egun. Aiba, zer nolako poza! Baina euskaraz hitz egiten aldago nahi? Kaldera aparta, baina... Laguntza! Non nago orain? Beno, arditxo, 1998 urtean zaude, Arantzazen. Ta nor zarazu? Ni, txillardegi naiz, Gabriel Ares, Koldo Mitxerta eta Luis Villasantariken batera Euskara Batuaren sortzaileetako bat naiz. Eta zertarako sortu zen hori? Zera da, euskalkien artean elkar ulertzeko arazoak gainditzeko eta hainbat horretan euskara arautu baten beharrari erantzuteko sortu zen. Hori bai ideia bikaina. Eta saiazu arditxo, euskaraz egiten da horretik? Beno, egia esan... Tipitapa, gorrika! Eta orain nonde Montrenago? Ni antzinetan 80 urtean gaude, Oñatin. Eta zu nondik atera zara? Aikako kidea naiz. Korrika sortu zen erakundeko kidea, gaur egun ere bizirik dagoela. Zer da kotxika? Kotxika ez, korrika! Euskarren alde Euskal Herrian egiten den lasterketa erraldoia da. Ara, hori bai euskara defendatzeko grina zuena. Eta euskara oraindik bizirik dago? Bueno, laguntza! Non nago orain? 2018an zaude arditxo. Eta zu nor zara? Euskaraldia ekimenean parte hartzen duen kidetako bat naiz. Baina zer kontxo da euskaraldia? Euskara aktibatzeko mugimendua da, hainbat euskaltzale erakundeek proposatutako idea. Ez daite dizu ideia paregara iruditzen. Bai, ekimen aparta iruditzen zait benetan. Zuk hobekuntzarik ikusi alduzu. Bai, bueno... Laguntza! Eta orain, nor nago? Aztegi ikastolan zaude 2024 urtea. Aiba, eta zer egiten dut hemen? Ez dakit, baina nahi bali baduzu buelta bat ematera joan gaituzte. Ideia aparta iruditzen zait. Galdera baten erantzunaren bila nabil. Lagunduko aldikazioa aurkitzen? Bai, noski guazen. Ez ditzezake sinistu. Elbira, Txillardegi, Bernard Etxepare, Korrikako kideek, Euskaraldikoek... Euskararen alde egin duten guztien esfortzua alferrikakoa izan da. Zer erantzuko diet orain? Amaia, etxeron, zurekin gogoraz etxera. Euskaraz? Oraindik erosoak bizirik dira hau. Etorkizuna badu euskarak, ezin dut amore eman. Euskararen alde egin duten guztiengatik eta etorkizunekoak egiteko aukera izan dezaten. Ez eman bizkarra euskarari. Euskararen etorkizuna denon esku dago. Ekin eta ekin, euskaraz elkarrekin. Ekin eta ekin, euskaraz elkarrekin.